Primeran, utzi dut mikroa itxita. Orduan orain bai, orain teorian entzun beharko nauzue. A ber, pasatzen diren lehenengo 30 segundu hauek. Bai, gutxi falta da gainera, beraz, gutxi batlu entzungo zait, teorian, minututxu bat. Gusten naiz, hori bai, hori ziur. Asa itxusi nagoen gaur benetan. Bako... Primeran, utzi dut mikroa itxita. Orduan orain bai, orain teorian entzun beharko nauz. Vale, orduan orain bai, orain ondo ikusten zait, ikusten dut ondo hartzen duela mikroa neure ahotsa, utziko hemen komentarioak hurbil. Gaur ez dugulako ezertara jolastuko, ez dugu, hasiko naiz aurkia jartzen hile guzti. Hemen ikentzeko lan, plof, eta hemen engantzatuta, pamba, alpegi ondo ikusteko. Ez, egia esan dira hilapendegia pasatu behar naiz, otako egun batetan. Baina, bueno, arraro egingo zaizu, igual, justo zuzeneko bat egitea bakarrik nire aurpegia ikusten. Behar bada, azken aldi honetan horrelakoak ez ditut egin. Baina, bueno, badakizuenez, gaur izan tuiteatu dut, egia esan da, Lopez Frames, jausten ari dira. Jausten ari dira frima, bale, igual lag pizka bat egon daiteke, Ari da frimak ez dakit oso ondo zergatik, baina bueno, maten du gelditu dela oraintxe bertan. Baten bat jausten da. Mekauin? A ber, hor. Fuera. Mekauin, zergatik jausten ari dira frimak. Ikusiko nauzu oraintxe bertan, barkatu. Ea, enteratzen ari zen arrazoiaren zergatia. Papara! Ara, esaten jausten ari dira frameak. Bale, jausten ari dira frameak ez dakit oso ondo zergatik, baina bueno. Maten du gelditu dela oraintxe bertan. Bai, framen bat gartzen ari dira, Beraz, lag pizka bat egongo da. Maybe affected, ja, badakit. Frogatu dute igotzen zer bitrate, baina igual ez da izan ideia honena. Frogatuko dute orain zuzeneko erdian jean. Ok. Bale, ea galditzen den pizkate movida, arazoa. Bitrate 500, 400, joda, eske, claro, joten nahi zait, bitrate joten nahi zait super altu. Eta hori da hor movida. Ezin diot askoz gehiago egin, jetxi diot pizka bat bitrate ematen du gesten dela, batzuten egotzen da, bueno, gutxi gora bera. Ezin diote askoz ere movida gehiago egin, bakizuen ez nire interneta, kamier de interneta da. Egun hauetako honetan deitzen dugun telefonika, antxinako telefonikakoei, gaur egun Movistar. Zan zigutela uda hasieran, etorriko zera teknikari bat, deitu behar zuela teknikari bat fibra optikoa jartzeko, baina oraindik hemen gaude zain. Eta txakurra zonka dabil. Txakurtsoa! En fin, orduan, utxiko dut haulen bezanez eta frame batzuk jauzi. Hau baineko arraroa, takata, jaja. Zugo zer galtzen ala ere. Bueno, hau txantzuten bazait nire aurpegia baino garrantzitsuagoa da, ia esan da, Bueno, orduan, pizka bat zuzene hau egiten ari naiz 3 urteak ospatzeko, ez? Gaur bezalako egun batetan duela, 30 urte esango dituen, Iaia lakago. Duela 3 urte, hemen hasi nintzen. Gogoratzen dut egin duen lehenengo bideo orainik izan zela Minecraftekoa. Raro, ez da? Minecraft lehenengo bideoa. Hautsi gabe, zubi bat eraiki nun, eta kriston zui esan zeneko elegante, eta orduan nigon nun bideo bat, zubi horrena, informazio batzuk ematen. No izan zen lehenengo bideoa, hautsarik ez, Windowseko mugimakerrarekin editatuta, en fin, holako movida. Orduan da pizka bat eskartzeko edo ja ez dakit ez da hitz egiten. 3 urte goetan zehar hemen egoteagatik, nirekin egoteagatik, zuzenekoetan, bideoak ikusten eta bar, eta
animatzen, gaur egun 150 lagun gara, asko eskertzen dut hori, gero eta pizkenaka gero eta gehiago izatea, gustatuko litzaidake lortzen dugun urte amaierarako 200 lagun izatea, azken alde honetan asteko erritmo nahiko elegantea eramaten dugu, orduan ia lortzen dugun urte amaieran 200 lagun izatea, gustatuko litzaidake, asko. Txakur, Euskal Gaminek ez esaten zaitu. Hemen dago ondoan, jarrita. Hore mimoak jasoten. En fin, hori, gustatuko litzateke urte amaieran 200 lagun izatea, horretarako 55 lagun bakarrik falta dira, ez da ideia zoroa nik uste, baina bueno, badakizuenez YouTubeen astea suertea da, azken finean naiz eta azken aldiko jokoak hartu, jendea zure ikustea askotan sorte kolpe bat da. Bideo bat egin dezakezu, kriston bideo on bat, eta gauetik egunera inorez ezagutzea, eta kriston bideo kaka bat egin dezakezu, eta horietako sorte kolpe batengatik, egunetik gauera edo gauetik urrengo egunera, kriston fama hartu dezakezu, mea kriston egoa, orduan, YouTubeen nolabaitean famatu izatea kriston kolpe sorteak dira. Nik nagoen bezala oso gustora nago, benetan, nabaritzen dut partnerra dudanetik bideoen mugimendua pizka bat handiagotu dela, hori eskertzen dut, horregatik hartu nuen partnerra egia esan da. Nabaritzen dut eta oso gustora nago horrekin, hasieran YouTubek eskaintzen zuen partnerra neukan, egon nintzen hilabete, 2 hilabete, horrelako zen partner horrekin, ez askoz gehiago, kaka partner bat da. Eta handik, hori, hau dela nire 3. hilabetea edo partnerrarekin, orain laugarrena hasita edo, aldatu nintzen Social Blazera, ziurazki entzuna izango duzue, bale? Gaina Social Blazeren webgunean sartzen bazarete edo zein YouTuberren izena jarrita ikusi dezakezue, teorian irabazten duguna, ez sinestu, ez delako egia, hor jartzen duena, bale? Ez delako egia, hor esaten duena, eta gero nik benetan irabazten duena hilero ni se acerka, benetan, suerte izka batekin hilero txikle baterako irabazten badut, suertea da. Bueno, egia esan da, hilero gutxi gora bera txikle bat irabazten dut, inguru ez da beste munduko ezer. Eta daude minimo batzuk, eskatzen dizuten irabazten dituzun minimo batzuk, ordaintzeko, ez? Hau da, kasu honetan uste zirela irakurri nuela 20 euro den guru edo hilabetero, bestera urtero euro bat minimo batu behar duzu zuri ordaintzeko. Baina, bueno, dirua bez ez zaite interesatzen, benetan azaldu dudan bezala, interesatzen zitzaidana zen bideoen mugimendua, teorian jasotzen duzun bideoen mugimendu hori, eta hori lortu dut, ez? Bueno, lortu dut, ero lotzen nahi dut, ez? Nola baitean, bideo mugimendua nahiko esaten ari da. Adibide bat behar bada izan daiteke Pokemoneko zuzena, badakit izan zela Euskolekonterreko Twitterrera bota nuela, baina alanda ere bideo hori jaso dituen erreprodukzioak bestialak dira. Oraindik ez domaitu prozesatzen, por cierto, baina zuzenean, totalean, erreprodukzio totalak izan dira 728, ez dela broma, ez da broma, munduko hainbat partetik, nik olatzen du zuzenean ingelesak hitz egiten, portugues o brasileño bat hitz egiten, gaztelaniaz hitz egiten, zuek euskaraz baita ere, orduan, bideo zuzeneko hori nahiko buelta eman zuen munduan zehar, eta hori harrigarria da, benetan harrigarria dela, 24 ordu zuzenean, como un puto loco, hori, hori pizkat, esperientzia hori ere, pizkat aurrerago itxengo dut, ere aprobetxatu nahi dudalako bideo hau hori azaltzeko, ez? Baina, satika joaten. Hori, orain arte esan dakoa, partnerrarena, momentuz mantenduko dut, bideo mugimendu hori eragina duelako, besterik gabe. Frogak egin ditut iragarkien mobidekin, diruarekin, atatzen duan diruarekin nahi dudana da, alde batetik zuentzako opariak erosi, keiak eta lakoak erosi, alde batetik hortik. Hori ez, beste alde batetik copyright gabeko
kantak erosten joan edo lortzen joan, eta niri ideia da horrekin nolabaiteko biblioteka bat sortzea edo. Momentuz dituen kanta bakarrak dira paradoxekoak zuzenean ezin dizkizuet eman alditut. Baina ez dakit oso legala denez, nolabaitan paradox niri baimenak eman dizkit haien jokoak eta barren bideoak grabatzeko, teorian, ez badakizue teorian, youtuberrak bideoak egin, edozein joko, edozein gauzen bideoak egin baino lehen, baimena eskatu behar dugu zuk teorian zaudelako erabiltzen, hirugarren pertsona baten kontenidua zaude erabiltzen bideoak sortzeko. Orduan, teorian, kasu honetan, imaginatu youtuberrak, gamerrak, gaude egiten joko baten gameplay bat, baina joko hori ez da gurea. Orduan, haiek nahi badute guri demandatu aldigute. Teorian, produktu hori ez denez gurea, demandatu aldigute produktu hori erabiltzeagatik YouTubeen, adibidez, esateagatik zelkap edo beste dozen youtuberra hortatik diru ateratzen badu, demandatu dezake bere kontenidua erabiltzeagatik bere bideoetan diru ateratzeko. Orduan teorian, youtuberrak bideojokoen dirua, mamma mia, bideojokoen bideoak egin baino lehen, teorian baimen eskatu beharko genuke, eta bar. Zer gertatzen da? Mundu honetan, normalean interesak daudenean erditik, horrelako gauzak peskataztu egiten dira, ez, eta, gutxienez, bideojokoen enpresetan, beste batzuk ikasi beharko lukete honetaz, baina, bideojokoen enpresak eta barik ikusi dute, jendea bideoiek ikusten dutela, eta orduan, azken finean, bideoiek, bideojokoen propaganda da, nola baitean, ez? Eta jendea batzutan, bideoiek ikusita, eros egiten ditu. Nik uste dut, nire bideotatik baten bat, jokoak erosi dituzuela. Ezakit adibidez bingenek, nik egin ditudanean, Cities Skyleseko bideoak egin ditudanean, joko hau dut horregatik erosi zuela, bideoiek ikusi zituen, gustatu zitzaion eta erosi zuen. Eta ni gainera esan dizuet behin baino gehiagotan. Gustoko duzue, erosi, gustatuko zaizuelako. Eta hori esan dizuet, Hearts of Fire honekin, esan dizuet Cities Skylesekin, eta beste hainbatekin ikuste dut Total Warrekin, berdin, gustoko duzue, erosi. Jokonak direlako Total War saga, kriston jokoa da, kriston saga da. Hemen daukat erreserba eginda, Twitterren ere botan nuen, hemen daukat erreserba eginda, Total War Warhammerrekoa. Gogoak ditut uste dut urte amaieran ateratzen dela, gogoak ditut ikusteko. Orduan, hori, hau atera da partnerre movidagatik, diruaren kontuagatik, bale? Orduan, hori, ateratzen duen diruarekin, ez dela asko, gustatuko ditzaidak alde batetik, Suetzako keiak eta erosi oparitzeko, hori super gustola, gaina bundelekin eta lakoekin nahiko txotera alditut, eta interesatzen zaizkidanak garatzen ez haiekin, eta interesatzen ez zaizkidanak oparitzen ditut, edo igual joko interesateak ikusten baditut, merke, nire zaizkidanak interesatzen, igual baten bat erosten dut, zoi oparitzeko eta lakoak. Orduan, diruaren kontua hori da, beste alde batetik, diruaren kontua da, copyright gabeko musika lotzatik, dago jende bat, nik uste dut hemen jende bi mota banandu alditugura, alde batetik, copyright gabeko abestiak erostea paso egiten duela, ez? Batzutan, webgune batzuk hortik daude, 6-8 euro bat dutela, copyright gabekoak, 2-4 minutu, edo eta 5 minutuko kantak. Neko ondo, badago beste jende bat esaten duela niri 5, 30 segundu baino gutxiago musika sartzen dut eta listo. Holan YouTubek ez du detektatzen eta ez dit strike'a sartzen. Ondo, beste sistemat izan daiteke izitzeko. Noiz beten erabili dut, kanta baten batetik, orain oporretan noanean badaukator buruan gauzaren bat pentsatu dute eta horrelako egingo dut. Eta gero, jende bat partnerra ez duena esaiolako interesatzen, eta halako gauzak. Nik pertsonalki, naiz copyright kanten erostearen aldekoa, era berean ez zait ondo iruditzen, adibidez nik CD musika bat erosten badut, imaginatu, nik erosten badut deuskizen CD bat, baditu dala, hor bi erosita ditut, originalak,
zait ondo iruditzen, kanta horietan agertzen diren CD-en gatik, estreka esatzeak, zenen eta nik kanta horiek ordaindu ditut CD-an, orduan, nik hori ez dut oso ondo ikusten bez, nik ordaindu dut dako, produktu hori ordaindu dut, eta orduan nik produktu hori ordainduta daukat, eta nirea da. Orduan nik nirea da orain, nahi dut esan. Nik horrekin egin dezaket nahi dudana. Honekin gertatzen da ere bideojokoetan, bale? Osea, nik bideojoko bat erosten badut nirea da, orduan produktu hori teorian nirea da. Baina ez da nirea, osea, nirea da, baina ez da nirea zuzen. Horrekin diru ateratzen badut, hirugarren kontenitu bat erabiltzen ari naiz, nik diru bat ateratzeko, eta orduan eslaika sartzen dizute. Teke baiz? Hau da, osea, bideojokoetan gutxienez, ulertzen dute propaganda egiten, nolabaiteko propaganda egiten ari zalere, eta paso egiten dute movida horretaz, ez dira sartzen orokorrean. Orokorrean esan nahi dut, badaude hortik joko batzuk, eula berezi batzuk dituztela eta abar, eta sekretuan golde, atera zait, frantses erre hori, eta sekretuan golde nahi dutenez, ateratzen baduzu joko horren informazioa, fan ba. Eta hori gertatu zen, bere momentuan Half-Life 2 atera oraindik ezenean, ez dakizuenok, gaur egungo estima, Alemaniako gazte bati zor diogu, bere momentuan Half-Life 2ko informazioa aterako zuelako, eta orduan Valvek tipori denuntziatu zuen, kriston denuntza sartu zion, eta Steam bere momentuan izango zela Half-Life eta Counter-Strikeko plataforma berizi bat, bi jokoiek aktualizatzeko eta esan zuen, borein ez da izango bakarri Half-Life 2, osea Half-Life eta Counter-Strikerako. Eta gaur egungo Steam sortu zen. Egia esan da, eskertzen dio dela tipo horri, eta gaur egungo Steam existitzagatik, Putadat gaztaren txako, kriston denuntza sartu ziotelako, baina kristonekoa, juzgatuetara eta dana eraman zuten, tipoa, osea, kriston movida. Baina, bueno, hori da, pakantena eta opariena. Hori da, egin nahi dudana partnerraren diruarekin eta pizkanik jartzen dudan diruarekin. Eskolen konterrean, tipo bat Twitterretik jarretu zidan, ikusi nuen kantak eta bat sortzen zutela, beratu behar dut, ondo, copyright gabeko kantak badira, interesante izan daitekelako, nahiko interesantea. Gaina dolarretan, nuzlek esan nahi dut dira aurreztu dezakedala, oraindik eta gehiago, beraz, gero eta hobeto. Eta saiatuko naiz nolabaitean aldudan einen edo erritmoan, nolabaiteko copyright gabeko biblioteka bat, kantegin biblioteka bat sortzea, zuentzako, zuek deskargatzeko, zuek bideoak egiten badituzu, ara osoak ez esateko, eta zuek hortik deskargatzeko, eta bar, holan simpleki. Hori da, partnerraren aldetik, orain arte nik izan dudan esperientzia, gustora nagoela. Eta hori alde horretatik. Beste alde batetik, datorren astean, astelenean oporretan noa, itarekin, udaro egiten dugu, udako abuztuko lehenengo astean edo bigarrenean oporretan goaz. Horrek zer nahi du, orain arte, ezin izan ditut oporretako bideoak egin, pasaren urtean pentsatu nuen, baina azkenean atzera botan nintzen, eta aurten ja erdi prestatuetan nagoela bideoekin, eta, degezionez, labur metraia egin dudan, ez eta gehiago animatu naiz, eta orain animatuago nago, prestatzen naiz bideo gehiago, antzerkin munduko bideoetan gehiago sartu naiz, egin ditut, beste batzu ditut buruan boltaka, eta azken animatu naiz aurten udako blogak egitea. Eramango dugu baitaren portatila, Pentium, ez dakiz zer esaten, zer den, Windows XP, Windows XP erabiltzen du oraindik, bale? Osea, imaginatu. Windows XP erabiltzen du oraindik. Sartu dio dan Adobe Premiere Servipack esango nuen ez.
Service Pack da Windows XP-ena, por cierto, Service Pack bi dauka portátil hori, osea, imaginatu dituen urteak. Sartu dio dan Adobe Premiere CS3a da, nahiko berzio zarragoa. Ez da nik hemen eroitzen dudan Adobe Premiere bezala, baina nahiko antzekoa da, egia esan da. Pizka bat, nola da, lehio motak eta gustori bezkata ezberdina da. Baina zuen aldetik eta bar nahiko berdintzoa da. Beraz espero dut arazo eskorik ez ematea. Espero dut egunero edo ia egunero blog bat ego alizatea. Ez dakit, portatila inzarra izanik, gertatzen zaiona da Windows XP, arazo bat zuen portatila konpondu niola nik hemen arratzalde batetan, zela, interneteko txartela eziola detektatzen wifi-a konektatzeko, eta driverrak driverrak deskargatu nizkion, instalatu eta ja detektatzen hasi zen, eta movida bat dago, hain zarra izanik ematen du moden berrietan, nola esaten da, portos ez, atarako zaite izena, portos ez, komandos bez, TPak ez, kauen ez eta atartzen izena, atarako zait, baina orain ez ateratzen, movida da. Zuebaki antzekoak dira, ez dira zuebakiak, baina horren antzekoak dira, lege batzuk dira, konektatu aldiren aparatuak restringitzeko orduan. Moden berrietan, azken bolada hogetako modenetan, nahiko berritxoak den sistema bat dago aterata horretarako, eta orduan Windows XP horrek ezin du berri horietara konektatu. Orduan, nik adibidez etxan egin nuen froga aldatu behar izan nion, zatu behar izan nintzen internetetik modeneko konfiguraziora, eta hori aldatu, eta orduan utzi zidan konektatzen. Orduan hor dago movida, modenak berriegiak badira ez dira da utziko konektatzen inora, eta orduan joango naiz portatilarekin poltsiko batetan, dauka maletintxo bat, portatila maletinean, etherneteko kable batekin, bilatuz, hotelean zehar, etherneteko konexio bat bada espada, hor entxufatzeko eta bide egotxeko kluk. Orduan horregatik ez dakit egunero, biegunero, hiruegunero, edo oporreta guztian bat lortuko da igotzen. Ez dakit nola joango den, badaukat bideo batzuk egiteko, pare bat egiteko badaukat ideiak eginda, aurkitzen ditudan Guardia Zibil majo batzuk, bideo bat egiteko haiekin, eta nahi dutenak, klaro. Itxelago izango litzateke pentsatuta daukadan haiekin. Orduan hori, pizkat, oporren aldetik. Saiatuko da baita ere gameplayen bat edo igota utzita eta holan publikatzeko, besterik gabe. Ditut hor Spizmarineko bideoak grabatutak, 2 edo 3 editatuko ditut eta emango ditut, baten bat igoko dut, igual gaur bat igotzen dut, edo uzten dut Minecrafteko bideo bat, igual orain gerbatzen dut Minecrafteko bideo bat eta egitatzen dut eta gaur gobean igotzen dut. Gaur asteazkena da, bihar osteguna, bihar Spizmarineko bat igotzen dut, horrekin ostiralen jartzen gara. Gaur egin dut Rome biko beste batalla desente bat, ostiralean ez dakit posible izango da igotzea. Behar bada gaur edo bihar ere grabatzen dut, eta ostiraletik lehalun batera igotzeko. Eta larun batean, ez dakit igual izango dudan zehozio, larun batetik domekara. Nik aitarekin noa, ja, domeka ratzalean aitarekin noa, ni ja domekan aitaren etxan lugingo dut, eta ja estelenean bagoaz. Ez dute esan, Guardia Zibila mencionatu dut, Espainiako egualdera goaz, joango gara hemendik auto hartuz, Euskal Herria atzean utzi, estrangerura joaten gara, Madrid, Sevilla, Córdoba, ez dakizen bat herri, Gibraltareko Peñoia ikusi,
ea barruan zozer grabatu aldudan, zaituko gara bizitatzen baita ere, ea barruan zozer grabatu aldudan, dakizuenez, Gibraltarreko peñoia, ia gehiena, utzik dago, ia gehiena tunelak dira eta bunkerrak dira, gainera, gaur egungo teknologiarekin posizio hori ez daukaia garrantzia handirik, baina bere momentuan, Bigarren Mundu Gerran eta abar, Gibraltareko peñoia hipergarrantzitsua izan zen, zeren eta hortik Mediterraneora sartzeko paso zegoen bakarra estertzoa, Gibraltarreko estetxu hori, kontrolatu egiten zenun, eta hortik ezen ezartu ezatera ezebez Mediterraneora. Gogoratzen baduzue, nik jartxo fenoneko bideoak egin dituena Alemania izanik, kontrolatu nituen, iaia hasieratik kontrolatu nituen bi posizioak izan ziren. Gibraltarreko paso, eta Egipto handagoen, zalik handagoen paso, lehen ez ateratzen bez izena, horrekin Mediterraneora joaten zen dana kontrolatzen nuelako. Baina dana. Eta horrekin izan zen hor egin nuen estrategia horri. Ez baduzu gogoratzen, behiratu bideok eta listo. Orduan, Gibraltarrera goaz, su queridísima majestad, la reina Elizabeth II, reina y defensora de la paz por la gracia de Dios, hori jartzen du bere txamponetan, ez dakiten mendeko dan bat, egia esan da, amen. Bale, hemen ikusten duzuena, a ber, hor ikusten duzuena, ez dakit ondo fokatuko duen, baina hortik betik, hemendik betik aurrera, jartzen du D-C-R-E-G, F-D. Horrek esan nahi du, Dei Gratia Regina, ez dut goratzen, for Deus, edo horrelako zeo zer. Zain duena da, Dei Gratia Regina, osea, Deus Gratia Regina, jainkoaren graziagatik erregina eta bakearen babeslea. Osea, Espainiako erregeak eta bar, flipatuta daukate, bale? Direlako, ley de España por la... Franco zen, caudillo de España por la gracia de Dios, eta erregeak dira, rey de España por la gracia de Dios. Gran Bretañakoak dira, reina de Gran Bretaña, o sea, reina y defensora de la paz por la gracia de Dios. Ojo. O sea, sinestuta dute, Bretaña handikoak, sinestuta dute. En fin. Bale, Gibraltarera eta gero bueltan joango gara gora berriz. Ia hortik ikusten dugun dena, eta beraz, antik hango baten bat bizi badandik eta joango naiz, etuko naiz. Gainera urten Espainian izango denez, Espainian zehar izango denez, Twitterren bidez joango naiz esaten, argazkiak botatzen eta lakoak ziurazki. Zuek disfrutatzeko La Alhambra ere bizitatuko dugu. Gogak ditu La Alhambra kuriositatea daukat, El Patio de los Leones eta zonalde guzti hori. Eta hortik bideoren bat ere egiten dugun, blogak eta paukat ere pentsatutako gure Frankoren hilobia bizitatzea, niri Franko, en fin. Ni fu ni fa, baina abun no badukat hortik ere bideoren bat pentsatuta. Bideo hori, mesedez, Frankoren jarretxele bat dago mesedez ez egin. Ez dut uste, baina da espada bizatzen dut, tirorik ez mesedez. Ez dut egiten inoren sentimendu gamintzeko, basik eta okurritu zen gauza bat, eta esterik gabe. Hori datorren astea edo abuztuaren hasiera dela eta abuztuaren erdialdean amaieran badekizuenez Bilboko jaiak dira. Orduan ez dakit nola bediko nahi zen egia esan da, ez da zer izango da nire bizitzaz. Zer dugu naiz bideak igotzen, baina ezin dute zer prometitu. Baita ere lanaren bila nabil, orduan hortik ibiliko naiz. Bizitzan zehar, galduta. Abuztuan zer izango da, la, loi, leroi, ihu. Heidi bezala, loi, ihu. Eta gero, bestalde batetik, pizka bat Euskal Ekonterreko esperientzia, eta lau orduko zuzen horren esperientzia, eta sartzen. Euskal Ekonterraneko matadorea da, joaten ez lehenengo urtea da. Oso ondo pasatu dut, oso gustora esan da, jendearekin eta giputxi zinguratuta. Nire eskuma zeuden doleloak, giputxiak,
nire eskerrean zeuden bestein bat, euskaraz egiten nahi zuten, ikuste dut, giputxak zirela baita ere, ez nien, euskal ingunterren guztian, ez nien entzun, gaztelaz niazko hitz bat bera bez. Baina bat bera bez! Zero, patatero, zero, inundik inora. Guztia euskaraz. Beraz, nire ustez, giputxak ziran be. Eta, bueno, doteroak alde batetan, aurrean lolero batzuk zeuden, atzetik World of Tankseko bat, aurrean eskerretara World of Warshipseko bat, altzean behortik zegoen baten bat Heroes of Stonera jolasten zuena, eskumatara joaten bazen lolero askoz ere gehiago zeuden, zer gehiago. Nik uste dut, ez dakit nola, baina nik uste dut lolero guztiak nolbaitan mentalki konektatzen dutela guztiak alde batera joateko, eta besten geratzen garela orokorrago jolasten dugunok. Zor gehiago, aurrean eskumataran ere bazegoen errome bira ikusi nion, 24 orduko zuzena egiten ari nintzen bitartean, aurrean eskumatara bazegoen ere errome bira jolasten zuen tipo bat, gero nik uste dut ja nera manean hogei, mazazpe, mazotxo, hogei ordu Pokemonko zuzenean, nik uste dut ja flipatzen ari nintzela ja, imaginatu nula nengoan, nila hortik entzuten nuela, Pokemoneko musika entzuten nuela, eta hori neukala zuzene, jokoaren edo romaren musika kenduta neukala, imaginatu nola nengoen ja nekagatik, imaginatu, atzean ere neukan kafe makina, DeLorean, komunak, superondo, aurrean 10 bat metrotara Sergio zegoen, nire eskerretara Damian zegoen baita ere. Gero, nire zuzenetek pasatu ziren Damian, pasatu zen Urtzi. Ez dakit norezen pasatu nire zuzenean, esan da. Orduan bueno, esperientza orokorrean, Euskal Ekonterreko esperientzia itzelako izan zen. Azkenean egin nuen ordulario bat, ez nuena jarraitu. Azkenean paso egin nuen horretaz, benetan. Lana zela eta bar paso egin nuen horretaz, alde guztietatik. Ez nintzen hainbat gauzetara joan, eta eskertzen dut, azken aurreko egunean etorri zen lagun bat, eta eskertzen dut etortzea, ari esker, tokitik pizkat mugitu nintzen, eta joan nintzen retro euskala ikustera, egon nintzen okulusak frogatzen, eta eskertzen diot etortzeagatik, eskertzen diot, hori, eragin zidalako pizkat euskal ekunterran zehar mugitzera, eta ez egotea bakarrik ordenagailua aurrean jolasten eta animeak deskargatzen. Eskertzen diot, benetan. Eta ja bide batez, ez dakit ikusten gongo den edo, ez dut uste, baina gogoratu zule mutxeako dala, gogoratu, bai, eta mirra pilo ekarri zenituela jateko. Jan ditu dala azkenean, baina Euskal Konterrostean 3 egun iraun izan dute, erritmo, patxadas eta lasaitasunez, baina bueno. Retro Euskalean ikusi nuena oso polita, asko gustatu zitzen Star Warseko errekopilazio hori. Bideoa dekozue, igota. Blog txikitxo bat dago lehenengo egunetaz, ez dela asko izan, baina bueno. Oculusen bideoare dago, ezakit zergatik mierdagatik. Ez dit jarri nuen, argazki kamera, atzetik, alde batetik bezalatik guzten niri eta pantalla, eta gero jarri nuen webkana, ordenagailu gainean, nire aurpeke ikusteko. Ez dakit zergatik webkamaren bideoa, nahiz eta holan editatuta egon, ez dakit zergatik ez da ikusten. Misterios de la tecnología! Bien! En fin. Retro Euskaleko oso polita, Oculuseko joko, berduzko joko hori interesantea. Oculusetan oraindik hobetu behar dute teksturak eta bar, baina hori da denboraren poderioz eta interesantuen enpresen poderioz. Ondo doa, gauza, ondo doa. Berdurrezko jokoetan badeko horrelako futuroa. Baina nik gehiago ikusten diot simulatzaileetan egia zan da. Nik uste dut simulatzaileetan, burruketako simulatzaileetan eta alakoetan Oculusak askoz ere
askoz ere futuro edo geroa indartsuago dekotela, nire ikuspuntutik, azken finean lortuko dutelako saiatzen ari dira, nolabaitan mugimenduan eta bar egiteko frogak, baina jende gehiena zorabiatu egiten da, zure pertsonia mugitzen delako, baina zu fizikoki ezelako mugitzen, orduan, zure burbuina daukan informazioan aste borrazte hori, eragiten duzu zorabiatzea. Orduan nik uste dut azken finean, oberena dela simulatxeletan zentratzea okulusekin, edo nik uste dut hori ikusten diot, geroa oberena. Zergatik, zuzaudelako azken finean zu simulatzeiletan, zure pertsonia simulatzeiletan dago eserleku batetan, bai kotxeenak, bai hegazkinenak eta lakoetan azken finean zode eserleku batetan, eta mugitzen da dana, baina zure pertsonai fizikoa ez, orduan zure burmuina ez da hainbat zorabiatzen, ez zailo hainbat burua joaten hor. Eta barkatu noizean behin edan behar dudalako, bestak nire estarria hiltzen delako. Gero, berriz hartuz retro euskalekoa, hasta algozeko moeda guzti oso polita, benetan. Asko gustatu zitzaidan, gaina frogatu genuen kontsola zar batzuk, Spetluna ere egon ginen hor frogatzen pixka bat, bestea ez dudala gogoratzen Atarikoa zana, super kuriosoa, super bitza, ez nuen gutxen ez esan dezaket lehenengo kontsolak frogatu ditu dala. Bitxia, gero ja bizkat berriagora joaten dira, Nintendo 64, Play bat eta braztila agertzen, baina agertzen da Gamecube agertu zenean, grafikoki asko probetitu egiten zuen, lau mando izango zutela jolastu eta bar, baina ez dakit zergatik, ez zuen ondo bere, gutxienez hemen Espainia mailan, ez zuen oso ondo, jendea zuen oso ondo hartu egia esan da. Ez dakit zergatik, super emaitzak emango zituelako, baina jendea zuen lako oso gustora hartu. Grafikoki eta bar oso plataforma hona zen, bere momenturako nahiko potentea zen, baina zen oso ondo ezarri. Ez dakit zergatik egia zen, pena bat da, asko prometut egiten zuelako, Gamecube-a. Zagoen, aterako zen Pokemoneko joko bat nahiko bitxea izango zana, nahiko grafikoki nahiko bitxea, baina zen oso ondo hor, zen oso ondo ezarri. Pena bada, baina bueno, gero bat zegoen ordenagailu zahar bat, baina zaharra esaten duanean zaharra, osea, pantalla ideia esateko dira oraindik ipurte dekoten pantalla hoiek, teklatu krema koloreko teklatu hietako bat. Eta, bueno, ikusi zen iraten bitean pizkat jolasten, zagorakin mugitzen zen, bakarrik, zegoen ezer gehiago, gero Z-rekin uste duzela, aldatu alzenuen disparo mota, eta listo! Osea, ezen gehiago jogo, eta momentu horretarako joko hori, nolabaiteko irudimentxioak eskintzen zituen joko hori, nintzelakoa zan! Gainera gai horretan, gehiago esango dizuet, gai horretan, zerealekin bideojokak oparitzen ziren. Zerealekin! Osea, erosten zenuen Choco Crispies batzuk eta nahiz eta Choco Crispieseko propagandako bideojoko bat izan, joko bat oparitzen zuten, Ojo! Asko zela jagarai horretarako. Zuek ideia bat egiteko. Garai horietan. Eta gero bat zeuden, bi pinball eta Space Invader bat. Osea, Space Invader izan zen lo tengo que probar sí o sí. Zeren eta ziur askin nire bizitza osoan ezin izango dut gehiago arkade hau frogatu. Eta izan zen, la hostia Space Invader, baina la hostia. Baina la hostia, así de simple, la hostia. Nire laguna bigarren nire heldu zen, nik ez. Hor usten dut. Pinballean, txapelketa bat zegoen, parte hartu genuen, saiatu ginen, lehenengo pinballean zein milioi bat puntura edo, ustut izan zala, ez ginen heldu, eta bigarrenean 5.000.000 puntuetara altzea, 6.000 puntuen gatik ez nintzen heldu, me kaguen la ospera, katsi zen lau, baina benetan oberen izan zen Darth Vader pinballean jolasten ikustea. Hori ez dut inoiz astuko, hori izan zen kriston eszena. Imaginatu bat batean, Darth Vader eta bi klon hor sartzea, eta Darth Vader
pinbalean jolasten astea. Imaginatu zelako eszena, ez? Itzulagoa, benetan flipantea. Ba, bueno, hori orokorrean Euskal Enkunterra pizkat gainetik, pizkat Gandalfen bideoarekin pizkat pesatek izan ziren, baina azken egunean joan nintzenean, jarri zutela berriz, nolabaiteko simbiosi berezia gertatu zen, eta bideo horreri nolabaiteko gusto berezia hartu nuen ez, nolabaitean Euskal Enkunterreko bideo, nola esan, estandarte antzeko bat, ez, esan dezakegu izan zara, estandarte antzeko bat, eta joaten ere nintzen eskeretatik gora izan zen nolabaiteko simbiosi bat, ez, azken finean bideo hori Euskal Enkunter guztia laburbiltzen zuelako, bideo horrekin nahiko pesatuak egon zuelako, bueno, nahiko pesatuak. Azken finean Euskal Enkunterreko giroaren parte bat da jendea oiukatzen entzutea, ez, hor, bukake! Uaaaa! Ez, guztori azken baten Euskal Enkunterreko giroaren atal bat delako, eta joaten zerta esaten duze, osea, egon naiz, lau egun eta bideo hori aguantatzen, eta orain bano eta pena ematen dit. Ziur aski datorren urterarte ez zorako egoera berbera aguantatuko, eta pena ematen dit, eta pena eman zidan, eta horrengo egunean osoan zer egon nintzen, musika mierda horrekin buruan sartuta, ez? Baina, bueno, nobaiteko simbiosi hori, ez? Gandalf ez ikustea orain, ez ikustea, ez ezin dudalako ikusi. Baizik eta ez dudalako ikusiko egoera berberean, ez? Datorren urtarako ez delako egoera berbera ez delako gertatuko, eta orduan pena ematen dit. Gustora egon nintzelako Euskal Enkunterrean, orokorrean. Eta orain pizkat, hori alde batera utzita ez, sartuko naizea pizkat gehiago Pokemoneko eta laborduko zuzen horretan. Ez, joder, badaramatia ia ordu bat, benetan. Ostia, que flipe. Ostia puta, benetan, badaramatia ia ordu bat engotxa bada bat ematen. Como me aguantáis, Ostia. Orduan, Pokemoneko ordu zuzeneko ordu hori, pena ematen dit oraindik ez da birrigo, eta oparietarako zuzeneko hori pizkat kontuan izatea gustatuko litzaidake, ez? Hor jende bat egon delako momentu oro animatzen, hor jota fuego esan ez, venga, animo, eta jei, ez nire dut izen guztiak gogoratu burbuinaz badakit gogoratzen ez, aipatzek, osea, jaietatik, justo, berriko jaiak ziren, jaietatik itzuri, ikusten jarri zen, pizka bat, Skypen sartu eta berarekin egon nintzen pizka bat itxe egiten, bazakit goizeko laurak baziren, igual lasaitasun osoz, egon ginen 50 minutu edo lasaitasunez eta gera joan zan. Eta hori eskartzen da, adibidez, berari bazaki zer oparituko dio da, baina ki bat oparituko dio, eta ez daki zein, baina baten bat oparituko dio, Jason niri baita ere, Luffy lasto txapelekin, berarekin harreman nahikonak egin ditut, 2 egunetan, oso gustura nagoearekin, eta gainera estrategiazko jokak asko gustatzen zaizki orduan, paukator Hearts of Ironeko kei bat, berari oparituko dio dela, ziren eta, ez guztut, estrategiako jokalari sutsuak, ez, estrategia lokorrean asko gustatzen zaiela, ez daudela asko, ez, eta, berari oparitu nahi diot, eta pizkanaka baita ere, espantsioak jasan nahi ditut zen prefi, Delfin Stonour eta lugaran ez dut gogoratzen ere, pizkanaka ere oparitu nahi dizkiot, berarekin, gustatuko litzaideako Hearts of Ironeko zaitxo batzuk egitea. Polita izango litzatekelako, norbaitik jolaztea holan, imaginatu behartzen duela Errusia eta nik Alemania eta biok batera mundua konkistatzen dugula. Horako zeo zer, adibidez. Edo ja, Errusiaren kontra egiteko, imaginatu bera Japonia hartzen duela, nik Alemania, eta pizka bat dena kontrolatuta izan ostean, Errusiaren kontra egiten dugula. Horrelako zeo zer, adibidez, ez? Eta gero, zuzenean egon den jendeari ere, oparitu keiak oparitu nire izkiot, baina otxoet, ez dakizkit
izen guztiak burbuinaz, eta ezin dizkizuete esan, ezin dizuete esan fizikoki zuk, eta zuk, bale? Gero ere, pizkat, era randomean ere oparitu nahi dut, hartuko nire jarraitzeleen lista, gartzen zaidana YouTubeen, zuzenean, eta zeko naiz, akataka, autokatu da, zuk opari bateko zu. Bale, horrelako zer egin nahi dut baita ere. Orduan, ez dakit, orain egin, edo lasaitasunez egin, edo... saiatuko nahi orain egiten, baina, ea nola egiten dudan. Gero zer gehiago, eta lau orduko pakoneko saioa, nahiko alde batetik divertigarria ez, baina baita ere gogorra. Gogorra egon bazalerako, eta lau orduz jarraian, lo egin gabe, edo lokartu gabe, jolasten, aguantatzen, eta jendan imatzen dagoen bitartean, primeran, nik gutxienez ikusi alizatea jendearen, gainera ez denez joku fiziko bat, bale? Nik normalan jolasten dudanean zuzenekoetan, nire asko gustatzen zait zuekin, zuen komentarioak ikustea eta zuekin interakzio hori izatea zuzenean, bale? Pim, pam, mezu bat batatzen direzu ikusten dut eta erantzuten dut, eta holan. Horregatik, normalean zuzenetan nagoenean, komentarioak baino gehiago, nahiagut Twitterra erabiltzea, nik mugikorraren bidez Twitterra konprobatu dezakedalako eta erantzun. Baina komentarioekin ezin dut, orduan komentarioetarako jokoa minimizatu behar dut, komentarioak ikusi eta gero esan. Orduan gutxiagoro egiten dut, eta baina adibidez Pokémoneko zuzenan, izan dudan abantaila izan da, emulatzaile bat izaterakoan, ez du pantalla guzti hartzen, bale? Ez du pantalla guzti hartzen esan nahi dut. Normalan jolasten duzunean, pantalla dena hartzen du, behan dagoen menu barra eta abar, dena, tapatzen du dena. Emulatzailea egiten duena da, justo menu barra hori, ikusgarri usten du, eta hor nik orduan, zuzenean, noizean behin 5-10 minuturo, behiratzen joan alnaiz, ea ze komentatzen duzuen, eta abar. Orduan hori eskertu nuen, alde batetik asko gustatu zitzaidan hori, zeren eta zuzenean interakzio hori zuzenago izan alnuen, eta ia momentu hori egon nintzen begiratzen, erantzuten, egon alginen hitz egiten, eta interakzio hori, zuen animoak eta interakzio hori gainera, aurrera jarratzean ematzen zidan. Horregatik egon zen bereziki momentu bat, zuzeneko momentu bat izan zela gau aldu zenean, ez? Goizeko 3, goizeko 4, heltzen direnean, jendea lotara doala, logiko, ez? Hau da, bihar jarraituko duzu niko era noa, zuk ezin duzula horiek egin, baina nik bai, ez? Logiko, eta eratzen zara hor, bakarrik, eta ez dago jendearen animoa ez dago, eta hor, bakarrik zertintzen zera momentu batetan, eta hor pizka bat, nik nire izaera, pizka bat bera joan egin zen, ez? Izan zelako como, orain bakarrik nago, 2-3 lau orduz, bakarrik egongo naiz, jendea berriz esnatu arte, tortxagate, ikustea jarretzen dudan, edo teklatu gainean lokartu eta jarratu nahi zen, eta abar. Eta behar bada zuzeneko gogorrena, gauzarik gogorrena, momentu hori izan zen, ez? 2-3 lau ordu horiek izan ziren, bakarrik nengoen, ez holako inor hitz egiten, nik itxenetan entintzen, ala nada esateatik, ez oitutan nagola pantai bateri hitz egitea eta inor ez entzutea. Baina izan zen momentu bat nun, ez dago inor. Horrentxe bertan bakarrik nago, ez dago inor ikusten, ike pinto aki. Izan zen lau ordu nun, hasten zara esaten duzol, hogeita piko ordu dola maldogin barik, bakarrik nago, buruja teoria hasten zara, en plan de, ke pinto aki, zergatik nago hauz jolasten, eta abarez. Eta hori izan zen, pizkat momenturik txarrena. Beste guztiagatik berriz, urrengo izan berriz jendea zinzenean sartzen, hitz egiten, animoak botatzen, galdetzen zen, bat ordu dara matipo honek, 6, 7, pero ¿qué haces con tu vida, puto loco? Eta horre, jendea berriz animatzen hasi nintzen, eta nik gora berriz hor, como, venga, badago jendea hor jarretzen dut, pim pam, ez? Hor tiki-taka, venga, aurrera, ez? Eta, nahi dut esan, asko eskertzen dut jendearen animoak, asko eskertzen dut hor jendea jarraitzea, animatzea, jendea flipatzea esaten zuen,
Ba, ez da izango, zuzena hasieran esaten zuen, ez da izango gapaz, eta ordu jarraien Pokemonera jolasten egoteko. Eta horreko goizan esaten, pero ¿qué coño? Daramara ya 12 ordu jolasten, pero ¿qué me estás comentando? Osea, ez guzti hori eskertzen dut, jendea flipatzea eta aurrera ematea. Gainera Euskal Konterrean, orokorrean, baita ere, dakizunez, tuiteatu nu Euskal Konterreko Twitterrera, eta nik uste dut orokorrean ere jendea flipatu zuela. Nahiko, zutelako espero, tipo bat, 24 orduz Pokemonean jolasten egotea, eta gero joaten ditzen Euskal Konterrean zara, eta etortzen zen bat, eta tú eras el loco que estaba haciendo el directo de Pokémon de 24 horas. Yo, sí, era yo ese puto loco. Neun nintzen tipo hori, soro tipo hori. Eta gauratzen baduzue, zegoen momentu oro, edo hainbatetan esaten den, ¿visto un hombretón que está? Gero etorri zitzenan, nire laguna etorri zenean, egon ginen hortek ibiltzen eta ezagutzen zuen mutil hori. Justo mutil hori, jausten zaidala. Justo mutil hori ezagutzen zuen. Eta presentatzen gaitu eta esaten dit, ¿tú eras el tío del directo 24 horas? Y yo, sí. ¡Dame un abrazo! Y yo, ¡ah! ¡Te voy a dar un abrazo! ¡Ah! En fin, que se me va la olla. Eta hori, eskerrik asko Pokemoneko zuzen hori ikustea, oraindik birrigotzen dago, oraindik prozesatzen dago. Nik uste dut, bederatzi, hori zen eta bio eta giroan amaitu, biharko etxirako nik uste dut ja birrigota egongo dela. Bedelko diot bideo hori espresuki, ikusi eta blog bat irabazi duela. Bidealeko diot Pokemoneko 24 orduko zuzeneko bat. A ver, ¿qué pasa? Igual flipaten dute. Audio atzeratuta dago. Ez dakit, honen konprobatuko dut. Igual Framehouseerarekin, igual pizko bat etxarto doa, itxoin, konprobatuko dut momentutxu baten. Mesedez. Hor, zuzenean jarriko dut. Pokemoneko 24 orduko zuzeneko bat. A ver, ¿qué pasa? Igual flipaten dute. Nik audio atzeratuta dago. Nik ez dut audioaren atzerapena nabaritzen. Nik ere etxan nago zuzena eta orduan nik ez dut jaso behar serbidoretik informazioa. Edo bai, ez dakit nola duan ondo movida hori. Atzeratuta badu audio izan daiteke igual edo konexioaren movida bat, edo YouTube pizka txarto joatea, edo Framehouseerak egotea, edo horrelakoak ezin dizuete ezaktuk esan, nik perfecto ikusten dut hemen niretzean, bestera frogatu birkargatzen, F5 eman eta birkargatu igual batzutan holan konpontzen da. Eta, hori, Euskal Gaming ere pasatu zen nire kanaletik, ez justo zuzeneko horretan, baina bai beste zuzeneko batetan agurtzen. Eskerrik asko etortzeagatik eta ezagutzeagatik, zu ezagutarazteko positate hori emateagatik, asko eskertzen dut benetan, baita ere ezagutu nituen Gamebrontziko telebistako kideak. Posten nau, egia esan da, zuek personalki ezagutzea, pizkanaka personalki ezagutzea, asko posten nau, nik azen finan zuetako bat bezala naiz. Osea, nahi dut esan, zuek pertsonak zalete, nik ez naiz beste munduko inor bideoak egitagatik. Azken finanik ere pertsona bat gehiago naiz. Orduan, izan alizatea pertsonako kontaktu hori asko gustatzen zait. Eta horregatik aspaldi gustatuko litzaidak egitea, bere momentuan Lekraf, alezelka, potxintzetu eta egin zituzten kedadak. Orduan, aspaldi ditut gogoak egiteko olako kedada bat. Kriston movida esan daiteke ontolatzeko, baina egitea gustatuko litzateke itxelako izango litzateke Menontziko kidekin itxaite eta izatea. Ez dakit zein egunetan, ez dakit zein ordutan, kedada bat egingo dugu eta etortean nahi duen jende guztia. Niri gustatuko litzateke egia esan da. Posibilitate uste dut noizaiten bota diedala, ez dute atzera egin, baina ez dute bez aurrera eraman orduan. Ez dakit nola egingo dugun, ez da egingo dugun, edo igual nik hemendik denbora batera posibilitateak badaukat esateko. Kedada bat egingo dugu eta pote batera modetzen zaituzte guztioi, etortzen zaiten guztioi, a tomar por las flies. Ez dakit. Ikusiko dut,
zer gertatzen den. Egun horretan bai izango dela YouTuber partner dirua ordaintzen duela. Eta hori gutxi da bera orokorrean esan beharrekoa. Hala, pixka bat gainetik, etorriko dena eta abuztuan etorriko denari buruz, eskole konterrezazenari buruz. Asko eskortzen dizu dela, 3 urtetan hauetan zehar, hor egotea, momentu oro ikusten, bideoak ikusten. Asko eskertzen diot ere, bere momentuan, daipatzeri, nire kanala topatu zuelako, berari eskera izango ez balitz, nik gaur egun ez nintzatekelako hemen egongo, behin baino gehiagotan esan dut, gaina nik uste, behin baino gehiagotan esan dut, zeren eta bera nire, nik momentu horretanik, ez dakit jakingo duzuen, baina YouTubeen hasi nintzanean, nire YouTubeko lehenengo astean, bideoak, por cierto, sogun pikoak egin dituen, eta gaztelaniaz egin dituen hasieran. Lehenengo aste gaztelaniaz egin nuen, eta aste bat pasa ostean, esan nuen, hau ez du aurrera. YouTube, justo momentu horretan ikusi nuen, Alex El Caporen bideo bat, azertzen zuela, YouTube, tren bat bezala zala, ez? Zer nahi dute esan honekin, oso azalpen honen izan zen gainera, eta pentsatzeko eman zidan. Zer esan nahi dut horrekin, YouTube, estatu batuetatik datorren tren bat da, bale? Ordun, tren hori, estazio batzuk zeharkatzen doa. Egun batzuetan, geltoki batzuetan doa. Eta, ona Espainiara heldu zen momentu batetan, eta egon ziren pertsona batzuk, Alex El Capo, Uri Rez, Txitxeto, Tonatxo, Rubius eta lako jendea, tren hori bere momentuan hartu zutela. Tren hori joaten hasi zen, eta tren hori joaten hasi zanean, beste bat jende, tren hori igotzen saiatzen zen, ez? Azken momentuan hor, saiatu zen justu atea hartzen eta igotzen. Orduan zer gertatzen da, berandu hartu dugunok tren hori, saiatu behar gara, nolabaitean, nahiz eta kontenidua antzeko izaten, saiatu behar gara egiten kontenidu bat bestengandik ezberditzen gaituena. Jendea fama irabazteko. Nik orduan bere momentuan, hasi nintzen hor buru hauste horretan, egun batean zehar, 2 egunetan zehar, 3 egunetan zehar, eta azkenean esan nuen. Zer egiten da niri ezberdin, Espainian dauden beste hainbat YouTuberretaz. Osa, adibidez, nik eta Txintxeto, nik eta Tonatxo, barkatu, nik eta Tonatxo hortik ibiliko gara ziginen. Egia esan da, Alex El Caporekin nik ustut ere, horko antzeko, Alex El Capo ez darama denbora asko YouTubeen. Naiz eta zuek uste denbora asko daraman, ez darama denbora asko YouTubeen. Nik uste dut, beten bidatu dut eta uste dut nik baino 3-4 hilabete lehenago hasi zela. Uste dut, ez nago oso ziur egia esan da. Ez nago oso ziur. Hor, pizka bat, ahojo esan da. Ez, orduan, zer egiten hau niri desberdin pertsonaietaz? Osa, nire gameplayak ez dira bezu este munduko ezer, momentu horretan ez daukan Kriston Pepinazoa. Ez daukat Kriston Pepinazoa gaur egun, bez. Baina, trukoak ikasi dut eta lehen gutxienez, nahi dudanean, edo, nahiz eta 60 frameetan ez grabatu, ez dudarako grabatzen, nik normalean jolasten badut, 60 frameetan jolasten dut, baina grabatzen 30 bat frame inguruan dabil, grabaketak. Eta orduan, truko batzuk ikasi ditut eta esken aldizkizuet 60 frameetan, jokoak 60 frameetan ikusalditu zuen nire HDetan. Merezi du edo ez, hori bakat ezuek esan aldi da zuen. Ez baduzuen nahi, uste baduzue, HD-an 60 frameetan ez duela merezi, zuek esaten didazue, eta listo, nik eusten diot 60 frameetari, kentzen diot editatzerakoan, kentzen dizkiot 60 frameak, eta niri hobeto, niretzako hobeto, editatzen denbora gutxiago emango dut. Niretzako hobeto. Nik nahiago dut, opzio hori eman zuten momentutik, nik nahiago dut, nik uste dut, alik eta kalitate hoberena eskaintzea, eskaindu behar dena, gutxienez HD-era heldu behar dela. Gutxienez, zuzenek bideoetan, zuzenekoetan beste movida bat da, zuzenekoetan gaur egun dagoen konexioekin oraindik ezin dugu esan minimo HD egin behar dugula.
ezin delako. Badoelako hainbat kasu, tokiaren arabera, kontratatutako konexioaren arabera, programek eskatzen duten arabera, zuk, jolasten zauden jokoaren arabera, multijokalarian jolasten bazaude, internet gehiago kontsumituko duzu, orduan, badaude hainbat puntu, nun zuzenetan ezin delako HD-ko minimori egin ez, baina bideoetan gutxienez nik uste dut 720 minimoa dela gaur egun eskaintzea. Kalitate hori gaur egun praktikoki edo nore eskaini alduelako. Bestela beti trampak egin aldira, zuk grabatu alduzula zail 480 eta 720 renderizatu, eta galduko den bideo kalitatea ez da hain nabaria izango. Egia esan da, nik adibidez erosi dut horren, aitari kamera entzuli beharko diot, eta nik bideo kamera bat erosi dut bideoak egiteko, eta grabatuko du, ez dakit 1080 grabatzen duen, baina 720 grabatzen du. Eta naiz eta 1080 ez grabatu, berdin zait. 720-tik 1080 dagoen kalitate galera, ez delako hainbat. Orduan, nahiago dut, diru pizka bat aurreztu bideokamaran, kalitate pizkat zarragoan grabatu, eta gero editatzerakoan kalitatea igo, galera ez delako hain nabaria izango. Aldiz, imaginatu, 360an grabatzen badut, eta bat-batean, 1080an eskertzen badut bideo hori, hor bai egongo dela, hor bai nabarituko dela bideo kalitate galera, hor bai. Baina adibidez 720-tik 1080 lasai egon alzarete. Ez dela, galduko da, beti galtzen da. Ez delako bere eskala erreala, eta bar gauza. Baina ez da hain nabaria izango. Eta guztau nondik etorri da? Ez dakit nondik etorri den movida guzti hau. Bideokamararena, baina bideokamara nondik etorri da? Ez dakit nondik etorri den, ez terra malaz. Ni ordenagailutik, kalitate beren ez du dala. Turkoak ikasi ditu dala youtuberako. Ez dakit nondik zetorren hau. Ez dakit nondik zetorren buru uste guzti hau. Kalitatean mobidekin, ordenagailuarekin, eta baina ez dakit nondik etorri den. Hori, nik ez dudala, nik benetan ez dudala kriston kalitatera gaboratzen, eta ez dudala kriston pepinoa, osea, GT6 berrogi bat daukat, osea, 2 giga RAM ditu, ez da beste munduko txartel grafikoa. Osea, txartel grafiko gama bere momentuan erdiko gama sana, gaur egun erdi bera doana gama hori, osea, gaur egun GTX batez baduzu, erdikakan zaude. Proiektu bat daukat ordenagailuaren txartel grafikoa eta aldatzeko, eta aldi berean txartel grafiko aldatu, plaka base aldatu eta memoria RAM gehiago sartzeko, baina pizkat atzeratu dut, ea lan bat lortzen dudan, eta lortzen badut, lehenengo soldatarekin, edo bi soldatekin, guzti hori aldatuko diot ordenagailuari, eta txartel grafiko potenteago bat jarriko dio, tobeto joateko, eta guzti horiek. Noski, gero eta txartel grafiko behagoa izan, ordenagailua gero eta izarte gutxiago batako du, baina kontuz prozesadorekin eta txartel grafikoekin. Ondo dago, kriston, txartel grafikoa izatea, baina kontuz prozesadore txar bat izatearekin. Nahi dut esan, ez jarri, exageratzen dago, ez jarri Intel Pentium bateri, txartel grafiko bezala ez jarri Titan X bat. Intel Pentium 4 bat ezin izango duelako Titan X baten prozesatzen duen informazioa ezin duelako Intel Pentium 4 hori prozesatu. Orduan, ezin duen ez prozesatu, le va a pasar un cuello de botella, deitzen dana,
Eta nahiz eta kriston txarta grafikoa izan, ez duzu ondo jolastuko, ez da ondo joango. Eta kontrakora gauza berdera, ez jarri i7 bat prozesadore bezala, eta jarri nik zer dakit, Nvidia... Nik zer dakit, 256 megabaitetara doan txarta grafiko bat. Prozesadorea prozesatzen duen informazio kantitatea, txarta grafikoa prozesatzen duen informazio baino asko ere gehiago da, eta hor ere sortzen da kuello de botella bat. Txarta grafikoa ezin duelako prozesatu, prozesadora prozesatzen duen informazio guztia. Beraz, erroia guzti horiekin kontu zibili eta adi egon. Besterik gabe, eta honekin nik uste dut bera maituta dagoela esperientzia guztiak, eta kontatu ditut dela esperientzia guztiak. Galdera bereziren bat baldin eta badeko zuen bota, berdur gabe, eta erantzungo zaituztet inolako arazorik gabe, joder, ordu bat eta 6 minutu daramate txapada bat emoten, baina kriston txapada. Eta, kei batzuk oparituko ditut eta ezakit nola egin egia esan, ez dakit egingo dudanik orain offlinean egingo dut, hemen moztu zuzena, eta nik nire azarretako jokoetan eta egin eta keiak bidali eta listo, edo eta egin orain, aldudan bezala, ez dakit nola egin egia esan, ez daukatu zondo bentsetuta nola egin, keiak oparitzarena. Gustatuko litzateke zuzenean egitea, zuek ikusteko transparentzia hori ez, nahi dute zen, ez nagoela gezurretan, ez nagoela ez dudala ezer ikutzen, espezifikoki tipo batzuk irabazteko eta besteak ez irabazteko. Esan dut ja, Pokemoneko zuzenen egon zaretenok, animatzen hor, pinpan, premio bat seguro izango duzela, edo iaia seguro, ez dakizen baki dituan, ez ezer orduan. Eta nez eta ez jakin, erosiko dut alten bundelen interesanti ikusten dudan bundelen bat, eta nez eta gaur ez izan, keren bat oparituko dizuet, hori ziur izan, merezi duzulako, benetan. Eta era berera, Luffy lasto txapel, bazuk, nahiko harremanunak egin ditugu, lehen egon gara Lomebian burrukatxo bat ikusten, holan laguntzen dio pizko bat, Lomebian eta Total Warretan, esan didalako berria dela, Total War sagetan berria dela, eta orduan, laguntzeko pizko bat ikasten nola burrukatu joko horietan eta bar. Gainera, harreman nahiko onak egin dugu, era berean, bere aipatzeri, bedari asko zore egin behar diot, benetan. Baina, aspaldi ez dugula egiten zeuzer batera. Egin genuen bere momentuan, Minecrafteko mapa hori, behiatu behar dut maparen bat gehiago, eta egin behar du beste maparen zu bat biok batera, benetan. Ia egin aldugun nosbaiten, eta egin. Aspaldi ez dugula ezer egin batera. Eta aspaldi ere proposatu nuela egitea Minecraft katean, berriz ere botako dut, ia ateratzen dan. Minecraft kate bat egitea interesante izan daitekelako, oso interesantea. Oso boitxia eta oso negon daiteke. Botako diet berriz ere orain WhatsAppetik, zuzenean botako diet erronka. Birtuit. Eskerrik asko Euskal Gamen lagun hori. Propaganda guzti horregatik Twitterren. Animatzen dau, edo ezin momentutan, edo ezin egunetan, nez eta zuzenean ez egon, jolasten ez egon, edo bideorik ez igo. Dutak baditu zuen, joan botatzen Twitterretik, eta nik aldudaren erritmoan, joango nahiz erantzuten, eta dakiran nivelera arte. Orduan, zuek esan berdur gabe, eta Twitter erabili nirekin hitz egiteko. Zeratuko nahiz aldudan erritmoa erantzuten, eta Twitter bak izodekola eguneroko tweet limite bat, orduan aldudan erritmoan eta erantzuten joango nahiz. Botako dietu zuzenean nago botatzen, Zer ditzen, Minecraft. Egiten badugu. Beitu ere ikusten duzu, hor, bota dut.
agertzen da, tikarekin, hori bidali dela eta bar. Hori ikusten da, enfokatu du, joder. Webcam hau izan zen kriston erosketa, Pacific Blue! Bueno, hor da, hori ikusten duzu, Webcam hau izan zen kriston erosketa, bere momentuan, 20 gatik erosi nuen. Baina dendetan 50 euro balio zuen, eta gamen erosi nuen uneko 50 euskontu esokon, eta superposik nago webcam honekin, gainera CD-an eta bar, primerako webcam oso erosketa ona, nez eta azken aldio denan asko ez dudan erabili oso erosketa ona. Eta hori, ezakit nola egingo dudan keien oparik eta arena. Behar bada, moztuko dut zuzena, prestatuko dut den eta bar, eta ez bada gaur, bihar esango dizuet nortzuk irabazi dituzuen keiak eta zei kei diren, edo zuzenan botako eskizuet Twitter eta YouTubeko mezu pribatuen bidez. Eta ja, arazoak badaude delakoa, kontatuko didazu, esango didazu, eta listo. Nik uste ja, gaurkoz, nahiko aspertuta zaudetela nire aurpegia ikusteaz, hemen daramat orduta piku. Jolazten dagoela ematen du, baina ez, orduta 10 minutuko txapada bat eman dizuet. Beraz, moztuko dut, holan egingo dut hobeto, nik ere lasaiago, prisago gutxiago. Gainera, Steins Gateko anime amaitzen ikusi nahi dut. 3 saio eratzen zaizkit oba eta gero esan didate pelikula bat dagoela. Ia amaitzen dudan behingo ikusten gogo asko ditu. Joder, orain eguzkia dago benetan, gorgo izan euri egin du eta orain eguzkia. Kagun da ospera. Eta hori ere ikusi amaitzen nahi dut, beraz, esperientzia guzti hau hemen utziko dut. Berriz ere eskerrik asko 3 urtetan zehar nirekin egoteagatik. Espero dut bestein bat urtetan eta gehiago batera egotea. Gero eta kide gehiago izatea YouTubeen. Inoiz ez nuen espero, gaur egun garen kideak heltzera. Gehiago espero ditut. Egunen baten utako norbaitek 1000 lagun izatera YouTubeen espero dut. Polita izango litzatek lato. Eskerrik asko baita ere, gemirontzia posible egiten duten kidei. Ez nigatik, beste guztiengatik. Niretzeko oso esperientzia itzelako izaten ari delako. Nolabaitean, komunitate baten oinarria sortzen ari garelako, ez? Hau da, kanta bat esaten zuen, biderik luzeena, hori da. Kanta bat esaten duen bezala, biderik luzeena beti urratz batekin hasten da. Urtz zen abeslari edo taldearen izena da uste dut. Eta hori egin dugu azken baten, bide luze baten, lehenengo urratza eman dugu. Ezak zer izango da gemirautzitaz, guzar egin ostean, ezak zer izango den, ezin dizuet esan. Espero dut beste norbaitek, guk zarragoak egiten garenean, espero dut beste norbaitek gemirauntzea baita ere, beste jende batzuk gemirauntzea hartzea, eta aurrera jarraitzen eramatea. Eta espero dut gemirauntzea, edo euskal komunitate hori, espero dut gero eta gehiago sendotzea, gero eta indar gehiago egitea. Bide batez gogoratuko dizuet ere, dekogula webgunea, gemirauntzea telebista, osea, egin dute debuta, pasatu Gemirauntzeko kanaletik, debuta egin dutelako jada Eskole Konterreko bideo txiki batekin, itzelako lana, nik flipatu. Flipatu nun ja kamara ikusi nuenean, flipatu nun Karmela argazki batetan erakutsi zitatenean, flipatu nun Eskole Konterran ikusi nuenean kamara fizikoki zer zan, eta flipatu dut eman dituen emaitzekin. Flipatu dute montajearekin, ez dakit, ez bana hiltzartu Euskal Gaming zuk egin duzula, ez uste zuzalera bideo montaio horiek egiten dituenak, ez nago oso ziur, ez banago erratzen banaiz mesedez esan. Eta debuta itxalako izan da, espero dut Geminotxa telebista emaitza honak izatea, espero dut Gemirauntzea gero eta gehiago sendotzea, espero dut gero eta kide gehiago izatea, bai Gemirauntzea, bai nire kanalean, bai besten kanaletan. Eta ezakit zer gehiago esan, eskerrik asko guztiagatik, benetan egunero nire bideoak ikusteagatik, laikak emateagatik, arpidetxeagatik,
e, emateagatik, emateagatik, oraindik ez duzu egin, bale. Barkatu. Like emateagatik, konpartitzeagatik Twitterren eta hainbestein bat sare sozialetan, zuen lagunei komentatzeagatik gure kanaletatik pasatzea, ez bakarrinigatik, nire kanalagatik, baizik eta besten kanalagatik. Dakizuenez, dakizuenez, youtuber batentzat aso garrantzitsua izaten da, amaien goratzea like, favoritos, comentar, hago lo otro, y lo de voto. Oh, que rima más buena. Dakizuenez, nik hasieratik ez dut inoiz hori egin, ez dut hori esan beti esaten dudalako, gustoko baduzue, badakizu zer egin behar duzuen, nire ikuspuntutik, eta hori be, bere momentuan egin nuen, aukeraketa oso garrantzitsu bat izan zelako, youtuber guztiak egiten dutenez, hori esaten dutenez, maioran nik esan nuen, nik uste dut hori jendea soberan dakiela, eta ez dut errepikatuko, ez dut egin baina, irratikoa ikusi dut, oso lan bikaina, urtsirena irratikoa oso lan bikaina. Ia noiz beten nireren bat hortik agertzen den, gainera nirearekin nik naizen umekeriak tan asko biltzen naizenez, nirekin izan dezakezun bate esan daiteke. Gainera noiz beten den baduzunik nire bideoak, behin, basta, josten zaidala. Noiz beten baduzu, nik nire bideoen artxiboak gordetzen ditut. Nahi dut esan, nik ordenagailutan gordetzen dut igual urte betez, bi urtez, edo urte eta erdiz. Eta urte bat basostean, DVD-etan grabatzen ditut bideoak eta gero DVD-ak gordetzen ditut. Orduan noiz beten, nire bideoen artxiboa nahi baditu, zu edo horrelakoak egiteko esan, DVD-etan ditudalako bideoak gordeta. Dena, azken 3 urtetan zehar, egin dituan bideo guztiak, DVD-etan gordetak ditut. Denak, denak. Dauden, denak. Daudenak, ezabatu ditudanak, ezabatu ez ditudanak, audio mugidak izan dituztenak, ezen ez dituztenak, denak, hor daude gordeta. Eta hori, ez naiz gehiago entloiatuko, ordu eta piku daramagula hemen izketan, ordu eta 20 minutu ia, nik uste dut ja, moztuko duela orain bai. Eskerrik asko denagatik, hemen jarraitzeagatik, egunero bideoak ikustagatik, likeak, favoritos, compartir, komentarios, leonei komentatzeagatik arpidietzeko, eta bar. Eta besterik gabe espero dut honan jarraitzea, espero dut hobetzen jarraitzea. Uste baduzu oso zerten hobetu behar dudala mesedez esan. Baina mesedez esan zen plan de, eres una puta mierda, ez holan. Egon dira youtuber batzuk, movida goiekin arazoak izan dituztela eta psikologetan eta bar amaitu dituztela. Mesedez, zozo ikusten baduzue hobetu behar dudana, mesedez esan. Baina esan, era konstruktibo batetan, bale? Nahi dut esan, hau, nik uste dut, hau. Abiez, beste egunean, Euskal Konterran esan zenidan, galdetu zenidan Euskal Gaming, galdetu zenidan maiuskulen movida horregatik. Eta, bueno, saiatuko naiz maiuskulak eta movida guztuek jartzen, bale? Azaldu nizun zergetatzen zitzaidan maiuskulet. Ez da, ezer pertsonala dudala maiuskulen kontra. Baina, bueno, azaldu nuen pizkat zergatik zen foio hori ez. Bideo editatzen dudanean Adobe Premieren esportatzerakoan, nik hori zuzenean sartzen diot izena. Eta ez nahiz explikatzen, orduan sartzen diot izena, maten diot esportal, eta orduan YouTubere egitzen dudanean bideoa, zuzenean, jarri diodan titulu horrekin igotzen da, eta orduan ja, ez nahiz larritzen, YouTubeen izen hori, izenak, ez nahiz larritu behar YouTubeen titulua saldatzea. Orduan horregatik, ez nahiz fijatzen, askotan ez nahiz fijatzen, eta zuzenean botatzen dut, eta listo. Gainera ere maiuskulen movida komentatu zean urtzik ere, eta bar, orduan hori. Ara, zer uste baduzue, barkatu edango dut, porque ya nago. Zer uste baduzu hobeto behar dudala, komentatu, arazorik gabe. Eta saiatuko naiz hobetzen, orain ere, uste mexikarra dela gaztea, ez nago oso ziur.
baina banderagatik eta abar, uste dut mexikarra dela tipoa. Mexikokoa bada, mexikarra den gazte bat jarraitzen nau, ez duen oso ondo ulertzen euskara, ez dakien oso ondo hitz egiten, eta beragatik, hasi naiz pizko bat, bideo normaletan, ez zuzenekoetan, bideo normaletan kriston koñazoa da subtituloak sartzea, zuzenetan ninte kuento. Orduan, bideoetan, hasi naiz sartzen subtituloak eta bar, jarri behar naizena azkenengo bideoaren subtituloak sartzen, ja egiten dudan gaur edo gaur gauean edo horrelako zehose lasaitasun sol, pla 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 pla. Atzerapena daramat, egia esan da, atzerapena daramat euskal konterrara dela, eta hemen bueltan opor, eta hostia. Oden ere, hemen bueltan datorren astean oporretan noa, lehunun bat arratsaldea zeurazki atarako naiz lagunak ikusteko, euskal konterreko asteburuan ez ditut ikusi, aurreko asteburuan ez dakiz zer izan zen, eta ez nituen ikusi, daramat bi edo hiru aste ikusi gabe, eta orduan gogoak ditut haiek ikusteko, eta haiek ja txibatu didaten ez, nigatik andlezka dabiltzate, orduan bizitatuko ditut larun bat honetan, haiek imizkat jai aleian atera, gainera datorren astean ere oporretan nago, gero Bilboko jaiak, eta desbarajuste utza orduan. Hori, subtitulokin atzerapena daukat, baina, gaztau dela eta subtituloak sartzen hasi naiz, bai euskeraz, bai gaztelaniaz, zeren eta, ez duen ez oso ondo ulertzen euskera, nik esan nion, gonbidatzen zaitut, saiatzera, subtituloak euskera sartzen ditudanez ere, lehenik eta azken finean nire kanala euskarazeko kanal bat delako, beste gozo bat da, momentu puntual batetan, Mariner Espazialaren entrevistarekin gatatu zen bezala, tipo zekien euskaraz, eta orduan gaztelaniaz egin zen entrevista, gero subtituloak euskaraz sartu nituen, eta orduan hori gauza puntual bat da, noizean ben gertatu daitekena, baina orokorrean euskaraz egiten duten ez bideoak, lehenengo sartuko dituan, argi eta garbi sartuko dituan lehenengo subtituloak euskaraz izango dira, eta gero gaztelaniaz, jakin dezazun, hori hasieratik. Ez? Baina, bendatzen zaitut, nahiz eta euskara ondo horreltu, hauskoa igual pizkaltzai egin daiteke, baina, subtituloekin jarrita ia ulertzen duzu hobeto, eta haren handare, zozer kostatun bazaizu, gaztelaniazko subtituloa jarri, entzuteko edo ikusteko, baitza hau gaztelaniaz hau esan nahi du, eta orduan ulertzen joateko pizkanak, ez guzti hori. Baina, foioi gehiena da, arazo gehien, subtituloen mierda gehiena da, gaztelaniaz edo bestein bat hizkuntzetan YouTubek zuzenean dauka transkripzio bat, zora hotza detetatzen duena, eta gutxi gora bera transkribitzen duena zuk esaten duzuna, batzutan solo biltzen da, besta batzutan ez. Orduan, gaztelaniarekin hori YouTube dauka, inglesarekin ere, baina euskararekin ez. Orduan, zer gertatzen euskararekin eskuz sartu behar ditudala, nik transkribitu behar dudala zuzenean dana. Orduan hori kriston movida da, kriston folloia da, denbora behar da, aspergarria da, 20-25 minututako bideo bat, 3 ordu behar ditut euskaraz eta gaztelania sartzeko subtitulo guztiak. Kriston mierda da, baina aldudan ritmoan eta inean joango naiz egiten, eskintzen zera, izango dut, subtituloak eta bat, eta aldudan guztien godut zuen gatik, aldudan erritmoan, aldudan dana, hau ez da nire lana, hau da nik ondo pasatzen dudan gauza bat da, honekin nik primeran pasatzen dut, jendea ezagutzen dut, gustora nago, eta nik zuen gatik edozer egingo dut, edozer aldudan neurrian, orduan, zuek uste baduzu ez zertan hobetu behar dudala, bota, eta listo, eta zaituk nahi hobetzen. Eta esterik gabe, orain bai moztuko dudala, ordu terdiko txapa bat eman ostan, orain bai moztuko dudala, eskerrik asko hemen gotegatik, eskerrik asko hau posibilite nuen mundu guztiari, eskerrik asko gemerontzea sortu duten kide guztiei, eskerrik asko likeen gatik, favoriten gatik, birtuita gatik, komentarioen gatik eta dana gatik. Espero dut guztia guztuen guztoko izatea,
gustoko esango duzue, hau, esango dudan gutxiengo engatik esango delako, gustoko esango duzue bideo hau, mesedez, like, favoritos, komentatu, birtuteatu, lagunei komentatu, zabaldu munduan zehar, mezu hau, eta bestetik gabe, ikusiko gara, urrengo gameplayetan, ondo pasa, arratsalde ona izan, eskerrik asko kontetxeagatik, eta agur lagunok, aio!